Galdegaztek formatua aldatu behar izan du COVID-19 gaitzak eraginda. Gaurkoan, era telematikoan egingo dugu saioa, ikasleak prestatzen ari dira dagoeneko euren etxeetan, eta gure gaurko gonbidatua hemen platoan izango dugu. Hasi aurretik baina, goazen hobeto ezagutzera Search musikaria. Abajendia, izena Search da, eta nire bakarkako lehen diskatik joko dizuet ispilu hautxien gainean. Sergio Ruiz arrasatearra Search modura ezagunagoa, abeslari eta gitarjolea da, bakarlari modura aritzen da, eta iazko apirilean kaleratu zuen estudioko bere lehen lana, Enarak itzuliko dira. Bakarkako lehen lan hortaz galdetuta, biluzik moduan sentitzen dela aitortzen du, baina horren bila zebilen eta alde horretatik gustura omen dago. Sentikorra geri da Search bilduma horretan. Musika akustiko modernoa eta garaikidea egiten ditu Searchek, pop eta folk ukituekin. Diskoa kaleratu zuenetik zuzeneko kontzertu batzuk egin ditu, ikusi. Mareak haua eraman baino lehen Idaliko ditugu mezulariak zade basatiekin Maletarik gabe Iraganik gabe Taumetxik gabe Konfinamendu garaian, herritarren egunerokoa alaitu eta animatzera batu den horietako bat ere izan da arrasatearra, eta etxeko saloia agertoki modura hartuta, bere doinuak helarazi dizkie Debago jendarrei. Euski pusketak dira askatzen Taula gainean ederto, baina ea zer moduz moldatzen den ikasleen artean. Ondo etorri ikusentzuleo, ondo etorri Galdegazte berezi honetara, alarma egoeran grabatzen dugun lehengoa, gonbidatua ezagutu duzu, baina gaurko gure protagonistak pantailaren bestaldean ditugu egoerak ala aginduta. Arizmendi ikastolako gaztelupeguneko Mikel, Araitz eta Ales ditugu gurekin. Kaixo ekipo? Kaixo. Prest galderak itxeko? Prest galderak itxeko, ezta? Bai. Oso ondo, ni hasiko naz galderokin, ezagutu dugu gonbidatua, bueno, Search, men hainbat izen dituzu, zela aurkeztuko zinuke zure burua? Bueno, egia zen, hemen Search dago. Horrela aurkeztuko nuke, baina, bueno. Egia da, Search lagunek deitzen didatela, eta, bueno, Sergio deitzen didate, etxekoek, eta behar bada ondo ezagutzen ez nautenak. Baina, normala da, azkenean bakoitzak berezia dauka, eta nik azkenean bakarlari honetan edo azteko orduan, pentsatu nuen igual izen artistiko bat jartzekotan lagunak deitzen didaten moduan jartzea, eta asko baletzen didate zatik genuen jarri tekizakin, eta zergatik jarri nuen frantxez ikutu horrekin edo. Bueno, azkenean, nik uste bizualki edo gehiago gustatzen zaidan, eta, bueno, jendeak batzuk Serge o Search esaten didate, bian niretzako onuragarriak, oseak. Proiektuan berdean inguruan galdetu bizu Galdegazte bera, ezauketan dozu proiektua, gaurkoan modu berezi baten garagatzen gabitzena, ziditza jatzu? Kuriosua, desberdina, ikusi gaude momentu desberdin batetan, dano gaude bizkatola arraro, eta, bueno, ikusten dugunez ere, horrelako saioak egitea badaudela, beste era batetara, baina, bueno, nik uste aurrera ateako dugula. Eta denbora, duztot erratu politxo bat pasauko dugula, ezta? Hori da, horrezko egietz. Ikasleekin pasau horretik, nire azkelengo galderia, eta nik uste galdera behartu dela. Zela eraman dozu konfinamentua? Ondo, baina ja luze intzait, ze azkenean, bueno, etxean bi alabekin eta azkenean irakasle lan horietan edo bizkat azkenean burua bukatu ez bizkat, baina, bueno, nik uste ni bezala danak, bakoitza bere zentzua, baina,
Baina ez genuen espero hain olako izango zanik edo pixkanaka luzatzen junda eta bateran, ondala, ez da izan bat azigean, osea que... Luze egin zaigu, luze. Ondo. Bueno, ikasleen txanda ontxe. Bueno, Sergio, nola eragin dutu COVID-19ak? Zer kontzertu suspenditu behar izan dutu? Bueno, banituen, bakarlari moduan banituen batzuk, gainez, goratzen naiz hemen Arrasaten bertan, etaupan naukala. Hori hasieran zan, ez da? Hori hasieran zan, ez da gainezan, ostiralian eta ostegunian bertan nengoen Zakarekin, taupako arduradunarekin hitz egiten, biharko kontzertuari buruz. Eta egun hortan bertan, kultur ostegunetako kontzertua gaztetxean bertan bera gehatu zen. Eta orduan enteatu ginean, eta orduan esan ginen, ostras, hau zerioa, hau ja, hasi da, eta igual biharkua, lasai atzatu ingo diagu, eta horraz izan dena, eta horraz hasi da bola onditzen, eta bueno, banituen hainbat kontzertu bertan bera gehatu dira, ja ez search modura, bueno, nik beste talde baten ere nabil, eta eraso taldean, eta erason kontzertu pila bat ere, danak spendutu dira, batezik, uste urriak era pasadana, eta nik ez dakit segertatuko dan urriaken ere, pixkat dana dijoa egunero gauzak aldatzen, ez da, eta, bueno... Inkognita erabatekoa. Inkognita erabatekoa, batez ere kultur maila honetan edo, bai. Bereziki kulturan. Oso ondo, Araitz, zure txanda? Kaixo, ni Araitzna, eta nire galdera horrengokoa da. Zein da zure ustez COVID-19 putzeko duen ondorio lasgarriena? Ondorio lasgarri izena. Bai, bueno, nik uste ja ez musikari moduan edo, nik uste ja pertsona moduan edo, nire ustez gauzarik okerrena edo izan da, pixkat, bueno, gabiltzala, batzutan, bueno, ohitura aldaketa hori edo sortu arazi digula edo, eta nik uste geratzeko dagoela edo, gutxienez aldatu ingo diguzu zer, nik imaginatzen dut, hemendik 6 hilabetara edo goratzen dugunean, urtebete atzerago nola ginen eta nola gauden, diferentzia horrek edo horrek eragiten nau, ez da, pixkat nabil, nik eta nire alboan dauden guztiak, eta zu eta danok gabiltza pixka bat, bueno, ez dakit, egunerokotasuna egiten, aurrera begira, baina jakin gabe nola izangoan mendik gertatuko dena, mendik aurrera gertatuko dena, ez da? Baina, bueno, ez dakit, netzako hori, aldaketa hori da gehien okerren eramaten detena. Oso ondo. Ales? Zer egin beharko litzateke voluntarie uler desate kultura barik ezin garela bizi? Hori egia da, nik uste kontuatu garela konfinamentu honetan edo kulturak ze garrantzia duen, ezta? Nola bizi eramango genuke kultura barik, pelikuleik bat ikusi gari, musika entzun bari, liburu bat irakurri barik? Baina gero, ahazteko joera duen pertsona bat kulturgilea da, ez da bakizu? Oso ondo, bai. Nik askotan mono de feria baten antzerako zozer zela ikusten naiz, edo, baina egia da, ez kulturak irakatsi duena konfinamentu honetan zelako garrantzia duen jendearen aurrean, jendearen gainean, jendeak zenbat gauza, zenbat liburu irakurri dian, zenbat musika entzundan. Ez da, nire kasuan egia zen, nik ere igerri dut hori, niregan. Ez kulturgile moduan, baizik eta musika jatedun moduan edo, ez da. Eta, ez da, egia da, nire ustez, konfinamentuak irakatsi duen gauz garrantzitsuena hori dela. Oso ondo, beste galdera bat alez? Bai, inoiz pentsatuko zenuen etxeko egon gelatik emango zenuela kontzertu bat, nolako izan da esperientzia hori? Etxeko egon gela mundura zabaltzearena. Egia zan enuen, ez nuen inoiz pentsatu ere egin, egia zan. Eta izan zen, nahiko kurioso izan zen, behar bada azkarregi edo eman ginun lehengo kontzertu hori, batzen naiz,
ostiral horretan, suspendu zen kontzertu egun horretan edo deitu zidaten, hortik bi astetara neukan beste kontzertu bat Donostian, eta deitu zidaten etxetik mundura. Pentsatu detitia eta nola, hemendik bi astetara ezin izango zen etorri eta zemuz, iten badiagu urrongo hastian zoze eta egia zen, urrongo hastian egin kontzertu bat, elkartu ginean 6-7 artista, eta bakoitzak ordu erdiko zebaten, egin baina zakaro, zan lehenengo hastia. Hondik anezgenekin beste bost falta zian. Eta guzti egin, hilabete barru seguramente ja zuzeneko oiko baten gabitzen. Hori da, nik uste danok genukala hori buruan, baina 15 egunera etortu zen Sánchez jauna, eta esate zauen beste 15 egun, da gero beste 15, eta beste 15, eta bueno. Orduan, enun inoiz pentsatu, nire saloian kontzertu bat eskeniko nuena, baina egia zen, ez zan izan erreixa ere ez pentsa. Ezkenean, nahiz eta nire bikotea eta bi alabak nituen... Ikusle moruan? Ikusle, bueno... Baina banekin hortzegoen aparato horretan, bazidela jende asko, eta horren harrik bai pixkat, urduri, ez da hitz, desberdina, desde luego izan zen, baina, ondo, desberdina. Covid-19aren arrarotasunaren barruan, beste? Bai, hori da. Oso ondo. Beste galdera bat? Aita musikaria izan da, rockero zahar horietakoa. Hortik dator zuri musikaratu grina? Nik uste baietz. Azkenean etxian betidanik eduki dudala, musika, gitarrak, ez da egit, musikarien artean bizi izan naizela, nire aitan lagunak, ez da egit, beti eduki dut nire alboan musika, orduan, zaletasuna normala da, horrek laguntzen duela, baina, piztu zela, ziur hortik piztu zela. Oso, ondo. Ikasliei esker, euren lanari esker, badauko sorpresatxo bat, eta zure gertuko diena batzuk, talde berri baten berri eman duzkue. A ber, zer dioten. Aiba. Aupa, Sertx! Egia da zure lehenengoko taldia eskolako tuna izan zala. Bueno, Clavelitos, ego Sertx, agur! Tuna taldea, antza, ala izen zale lengua? Hori desirin espero, ez da? Konta iguzu. Etorri ginenean arrasatera estudiatzen, baziren gauz batzuk iten beharra, ez da, eta nola da hori. Gauza esan, ikastolatik kanpo, unibertsitatetik kanpo gauzak egin behar zirela, puntu batzuk jasotzeko, eta ez da gize, eta batzuk, itzaten, kirolak, ez da gize. Aukera askeko kredituak edo izaten ziren. Kreditua, eta tuna talde bat zegoen, eta gitarra jotzen duzu, eta, behin joan nintzen ikusina zertzegoen, baina jak, hori geratu zaio. Clavelitos eta behin eta azkena, nahiago dut krediturik ez izan. Hortxe bitxikeri xasu gotezoketako, ikaslien txando antxe, beste galdera bat? Bai, eta bezetak izan erasoz. Nola sortu zenuten taldea? Eraso, noiz sortu zen, zela etorri zen? Bai, 86. urtean. Hemendik hilabete batzutara, gure 25. urte hurrena beteko dugu. Badie batzuk. Badira urte batzuk, eta egia zen, azkar pasa dira, ez da egit. Horrek beti diskoz, urteak joanak eta iten dezuela pixka balorazu eta esatezu. Ze azkar pasa dian 25 urte hauek edo. Beste seinale bat nerekin datorren musika, nerekin datorren motxila badela edo. Oso ondo. Mikel? Bai. Zer bultzatu da sortu zenuten taldea? Partaideok lehendik ezagutzen zineten? Aurretik ezagutzen zineten partaideok sortu aurretik edo apur bat zela sortzen da eraso? Ez, ginen auzo berdineko lagunak. Gertukoak. Bai, gertukoak. 100 metrotan bizi ginen iadanok. Eta, azkenean elkartu gintuena zen musika gogorra.
rock gogorra, metala edo, pixkate horrek hurbildu gintuen, ez ginen kuadrillakoak, baina, bueno, kuadrillakoak egin ginen horrek elkartu gintuen, eta, bueno, ordudanik hor gabiltza. Oso ondo. Ales? Bai. Ezagutzen ez dutenentzat zein eratako musika egiten du Eraso, zeri kantatzen du? Bueno, Erason puntu bat da, bueno, berba da, musika gogorra da berez, batzuentzat ez, baina, bueno. Baina gehien bat jolasten dugu, bai, gogortasunarekin eta xamurtasunarekin ere. Orduan, daukaguna da, bueno, esateko gauzak gogor, baina sentiberare handiko hitzak edo. Eta orduan, bueno, nori abesten diogu? Mila gauzari. 25 urtetan gauza askori abestu diogu. Baina, bueno, injustiziari normalean izaten da pixkat lehenengo gauza. Eta gero, gauza personalei ere ematen diegu kabida kantuetan. Gogorra izan liteke, baina taldeak ezagutzen duena edo azkar egiten da taldearen puntu horretara edo goxotasuna eta indarkeria pixkat dana uztartuz egiten duen musika horri edo, baina hori, Eraso horrela esango nuke dela. Basure gertukuenek badaukia sekreturen bat Erason inguruan. Bai. Kaixo aitatxo, zelan ezagutu zineten Eraso talekuak? Eta zein da sekretu harren beste urte elkarrekin jarraitzeko? Ikasle lanari esker eta beste ari batzu mokituta zure etxeraino heldu gara. Eta zein da sekretu horren beste urte zaita, 25 urtez mantentzeko? Sekretua, gustora gotea. Azkenean niretzako ni badakit askotan, oantxe gabiltzaile bete batzuk ikusi gabe, baina elkartzen garenean bai ensaiatzeko lokalian edo eszenatoki baten gainean sentitzen dugun hori ez dut inoiz inorrekin sentitu edo eta familia horrek ematen digun da magia puntu hori edo. Eta ez dakit, egia zan, zatik inbeste urte, baina motz egin zaizkit egia zan. Ez talako ikoena, alako ibilbidea daukon taldean beti aldaketak goten dire, edo gaizku lertuak, aserreak, eta horre badukola bere balioa, ezta? Bai, eta gainez ez dakit, sentitzen dugula egiten duguna. Zezela, Euskal Herrian talde bat aurrera matea ez da erresa, egia da. Azkenean murritza da dagoen jendea eta ez zaude plaza handi bate, eta plaza nahiko murritza da eta orduan ez bazaude gustora oso erresa da atea ixtea. Eta, hortan suerte auki dugu. Eta gainez beharra da, hori da, Eraso da bai, nire familiaz aparte, zarautzekin lotzen nauen hori edo. Arrasate hartu egin zaitugu, gainera, sarrerako bideoan, baina, zarautzetik zatoz. Arrasate harra egin da nago. Nik askotan esaten dut, arrasatekuentzako naizela arrasatekoa eta zarautzekoentzako naizela ja zarauztarra. Eta nezaten dut, ninez A8-kua, autopistakua. Eta, baina, bromaz aparte, egia da, arrasate tugar nagoela, edo. Oso, ondo, Araitz, zure txanda? Zenbat kontu eman dituzu Erasorekin eta Euskal Herritik kanpora egin dituzu? Nik ez ditutola kontatu inoiz, baina noizean meinola egin da zea bat, eta 200 bat edo, 500 bat, 500 inguru edo. Eta holan badau bereziki baten bat Euskal Herrixan edo kanpoan induzula gogoratzen duzuna bereziki? Pila bat. Hola, bi esango nituzke, hola, bereziak edo esateko. Goatzen naiz duela 15 urte edo joan ginela Londresera festival batetara. Dituziguten jotzeko hango
metal taldeekin edo, eta izan zen oso ikusgarria, baina ezberdina, halaber, kontzertuak egunez dira. Naiz eta sala ilune egon, batzen ez ginela goizeko 9:00 soinu probak egitera, eta gure kontzertua izan zen eguerdiko ordu batetan. Eta kontzertua bukatu zen goizeko, arratsaldeko 5:00, ez pentsa, ez, zian, eta bukatu kontzertua, eta bandikan egunez. Hori adibidez. Edo bestela, bestat jartzekotan, lehen urtean eman gehiuna Galizian, Resurrection Festen, hori erraldoia izan zen, eta gainez, Resurrection Festera euskaldun asko joten dira, ikusle moduan, eta etxetik kanpo eta hola babestuta sentitzea edo izugarria izan zen da kontzertua ederra, benetan. Oso ondo. Badugu beste bideo bat prestatuta, aber zer dioen. Bueno, Kaixo Sergio, baitu alderatxo bat. Zein da zuretzako erasorekin egin duzun abestirik ederrena? Venga, bezarkada bat. Nestor da erasoko gitarjolea. Nestorrek aletzen didanari erasokin egin dudan kanturik ederrena edo... Ez da erantzun erraza izango, suposatzen dut, ez da? Ez da erraza izango erantzulea? Ez. Baina, igual, behar bada, dudak sortu zaizkit, baina... Igual, azkenengo diskatik algoritmo bat, edo hirugarrengo diskotik gertaerak kantua, baina... Eta gero, zeurazki, elkarrezketa bukatzen danean edo... Beste batek. Etzatik ez dut esan hau. Baina hori pasatzen da. Oikoak dira, ezin da kanturik ederna, eta askotan momentuan bategatik bustiten zara, eta gero azkenean igual besten batea izan. Argi, gala. Oso ondo, bagoia saio aurrera, ikasleok, ondion galdera asko ditugu, baina aukeratu benetan galdetzea gure dozuen hori, denbora agortzen badabilelako. Euskal Herrian musikak bizitzeko beste ematen du. Bizitzeko beste ematen du Euskal Herrian bizitzerik badago? Ez nik batzen ez, garik esan zuen, duela 30 urte, no? Aspaldira esan zaren, bai. 30, gehiago igual. Gehiago. Baina, badira kasuak eta hori da oso galdera rekurrentea edo, baina lehen esan dudan bezala igual plaza oso murritza da, eta guk edo utxinez nik hasieratik bagenekien argi ez ginela hortaz biziko. Eta horrek edo behar bada freno batzuk jarri zizkigun edo ikusteko beste era batetara zan asuntua. Gertatzen zan guk behar bada ez ginula, nola esan, hain urrutira begiratzen, ezta? Ambizioa edo, aprobat, ambizio... Hori da, falta, ez? Igual ambizio falta horrek ere eman zigun ambizio falta edo. Baina egia zan, ez dakit, nik beti izan dut musikan, erekin datorrela, ni musikarien ezela, baina pausu hori, hortaz bizitzeko pausu hori eman izatea, ez dut inoiz faltan bota. Ez dakit, ez da nire kasuan. Badira batzuk, lagun askok egin dutela pausu hori eta, bizi direla, nola hala, baina, eta nire miresmen osoa gainez, benetan, baina, nire kasuan, ez dut ikusi beharra edo nahia. Eta gara, hain txaletasun badokotzuan behartuta egin behar izate horrek ogibide bihurtzea behar kaso galtzen dau bere xarma izelikela. Nik uste bizitzan beti daudela inflexio puntuak edo, eta hasi ginenean egontzen hor ia pixkat inflexio puntu horren heltzerako ideia bat edo, baina bi eskalo faltatzen ziren inflexio puntu horretan beste gauza batzuk egiteko eta ez ginen eman. Oso ondo. Konto dugu eraso, zure bakarlari moduan, baina badago beste talde bat, Oso izenekoa, konta iguzu Osoren inguruko zer da? Bai, Oso, egia da, gure teknikaria den Aritzeletekin batera sortutako talde bat dala, duo bat dala, bateria eta gitarra, eta biok gainez gara abeslariak. Orduan,
gutxienekoarekin gehienegoa egitea da, bizka gure filosofia. Eta, bueno, dola 5 urte eta genuen disko bat, eta, bueno, funtzionatu zuen, eta gustora bile ginen, eta zan bizkat desberdina, no, bizkat hori. Lagun arteko, ez da egit, movida bat, ez da, besarkada bezala, ez da egit. Badago, zuretako letek galdera atxo bat badauko. Apamen, zemuzi. Bueno, aspalditik esautzen gaituk, ez dakit 25 urte izango dian, baina, bueno, 20 gora hori bai. Eta hementxe, galdera pare batekin, orduan, bueno, iretzat, zein izan deko oson kontzerturik bereziena edo espezialena, eta beste alde batetik, noizko txuria o beltza estan gitarra berri bat, berde bat edo. Venga, men, aster arte eta besarka handi bat. Hortxe bi galdera horri, kontzertua eta gitarra koloretxuren bat neski. Enez konturatu, enez. Oson kontzerturik hola epagarrienetariko bat, behar bada, goatzen naiz, interesante izan zela berritxarrakekin jo genuen Santana aretoan, Bilbon, goatzen naiz, interesante izan zela. Bueno, eske beti bezala, beti goatzen naiz gero beste bat, Bota bestia, bai, hori, kafean zokian, anestesiakin, Bilbon, hori izan zen, hori izan zen pasada bat. Goatzen naiz, gainez, kafean zokietan abete eta gainez, sartu eta bi pertsona bakarrik, hori desberdina da, eta kriston salata. Gero gitarra nasutua, Aritz, arrazoi dakak. A ber, nesko beste koloren bat, ingo ja. Vale, azken galdera Araitz eta azken galdera Mikel, eta gero ja nire gengo eta azken galdera. Venga, Araitz, zure txanda? Nun ikusten dut zure butua 10 urte barru? 10 urte? 10 urte barru, etorkizun baten, zelan egon gara zertx. 10 urte barru, espero, hemendik, arrasaten, nire mobidekin, kantuak egiten, eta, alaba kontrolatzen. Adin bat ikuko da bi orduan, eta... Ez nahiz ikusten hain urrun, baina, agizu bizitza ezberdina dela. Ikusi 2019an nola gingo zen eta 2020an etorrian COVID-19ak zela jarri gaitzuen. Hori da, azkenean inorrek ez dakit biharkoan zer gertatu daitekeen, orduan, Oso ondo. Mikel, zure azken galdera? Musika izataz gain, zein da zure lanbidea? Bueno, ni komertziala naiz, eta, nabile sensoreak eta makinentzako sensoreak eta horrelako radarrak eta horrelako gauzak saltzen ditut. Eta, hoxe da nire egunerokotasuna. Eta horbe, COVID-19 behan kasgora jarriko zaben. Dana. Itzala hain izan da zabala, COVID-19ak eraginda. Oso ondo, eskerrik asko ekipo, eskerrik asko zuri Sertx, eta nik uste da zer hobeto, saioa bukatu, zuk aukeratu dozuna besti batekin egitea baino. Pentsatu dut, nire bakarkako lehen diskako azken kantua jotzea, enarak itzuli dira diskoko mugarik gabeko udazkenak kantua. Normalean ez dut jotzen, eta nik uste interesantea iruditu zait kantua jotzea. Oso ondo, preparatuko gara. ZUP ekipo, gozatu abestixaz, hau galdegazten ez da oikuena izeten eta ontxe Sertx, zurea daitza. Eskerrik asko, da zuri bai, Zeuri, eskerrik asko. Garik gabeko da azkenak izango
zelaien esperantza. Galduen bilduma da gure biografia. Espainetan euria etzen geratu. Berozterik eskutuan lehorko itu gilzara. Ire begiak nire alabarentzat erasaterako. Ire begiak nire alabarentzat. Oeak itxaso bihurtuko ditugu berri. Mareak gaua eraman baino lehen. Berriko ditugu mezulariak zale basatiekin. Espainetan euria zaitu geratu. Besterik eskutuan lehortuko ditu gilzarak eta ire begiak nire alabarentzat esate.